Berri joan dargia, esaten du Enbor Arnasaren kantu berri batek. Izan ere argia zer da, maitasuna, bakea, laguntasuna, eta elementu hauen falta dagoenean iluntasuna gure baitara dator eta guztia zail bihurtzen da. Guztia deseroso bihurtzen da. Gatazka gogor baten oinordeko izan gara. Nahi ala ez, guk jaso dugu gatazka horren iragana eta guregandik pasata oraina eta dirudienez etorkizuna ere bilakatu da. Niretzat behintzat ez da erreza inon lekua aurkitzea. Gauza bategatik edo bestearengatik deseroso sentitzen naiz. Eta norberak pentsa dezake, orduan arazoa zu daukazu. Bai, arazoa nire barnea sortzen da, baina inguruneak izan dezaken programazioaren araberako arazo bat da. Pertsona batzuek txikitatik, jaiotzetik, bazterketa jasaten dute. Ez dira eskemetan sartzen. Beste pertsona batzuentzako egiten dira ereduak. Eta hortik kanpo egon ezkero, baztertuta sentitu daiteke bat. Euskaldune urte luzez, kartzeleratuak izateko arriskua bizi zen dute. Arriskua eta batzuek euren bizitzarekin ere ordaindu dute, egoera hori. Horregatik, baztertua izateari hori guztia gehitzen badiogu, egoera oso larria bihurtzen da. Eta egunez egun, hilabetez hilabete, urtez urte, hamarkadaz hamarkada, kezka horrekin bizitzea tokatzen da. Gertatzen den esalatzea ere arazo bat bilakatzen da. Lehenik, gertatzen denari eutsi egin behar zaio. Eta bigarrenik, laguntza behar denean, laguntzeko inorrez izatea oso gogorra bihurtzen da. Gainera, askotan, errugabeak jasotzen du zigorra. Gaur ez dut honetaz hitz egingo, pentsatu izan dut askotan. Pasako zait, beroaldian hitz egiten ari naiz. Baina, arazoa behin eta berriro errepikatzen denean, arazoari neurri hartu behar zaio eta zerbait egiten saiatu. Oztopoak askotarikoak dira. Hasita ekonomikotik, ekonomiak guztia konpondu baitezake askotan hori da loturik euskana. Eta hori da zulo horretatik ezin irtetzearen arrazoi nagusietako bat. Heldu naz, Hemen hau.